kezkei erantzun zehantzak eman behar dizkio. Independentismoa ezin daiteke izan egitasmo bat konsignetan laburtzen dena, baizik eta independentismoa badu ardura politiko zehatz bat, eta da jendeak dituen arazoak eta jendeak dituen kezkei erantzutea esanez nola konponduko genituzke guk arazoiek Euskal Errepublika batean. Eta horretarako planteatzen genuen argi eta garbi, nolabait ere montatuko genukela halako zintan bat, halako proposamen sendoak egiteko, eta esan dezakegu hori martxan daukagula, eta bigarrenik argi eta garbi ikusi dezutenez aurrekontuen inguruan gutxienez hiru probintzi hauetan uste dugu egindako ibilbideak frogatzen duela ezker independentista eta EH Bildu azken hilabetetan ez duela bakarrik okupatu esparru nazionala egindako Nafarroan irekitako eztabaidarekin edo hiru probintzietan egindako akordioarekin, baizik eta baita ere argi eta garbi esparru sozial osoa gure esku gelditu dela azken hilabete hauetan. Eta beraz, independientemente de ze pentsatzen duen batek ero bestek, guk egin duguna oso gauza zehatza izan du da. Guk aurrekontuen inguruan oso nolabaiteko jarrera erretza geneukan. Erretza, esatea, bueno, aurrekontu hauen neoliberala dira eta ezetz bozkatuko dugu. Baina ez genuen hori erabaki. Eta ez genuen hori erabaki argita garbi azken urtean gauza asko pasatu direlako herri honetan. Eta ez genuen hori erabaki ikusi genuelako herri honetan emakumeak, pentsiodunak, langileak, gazteak, langile mugimenduak herri honetako plazak eta kaleak okupatu egiten zituztela. Eta horrek guri konfiantza ematen zigun pentsatzeko herriak bere mobilizazioaren bidez nolabait ere gure jokatzeko tartea ireki egiten zigula. Eta egin genuen gauza bakarra izan duzen herriak nolabait ere plaza eta kaleetan errebendikatzen zuen hori negoziazio mai batetara eramatea. Etzen izan presupuesto era aurrekontuen negoziazio bat. Etzan hori, zan aukera bat aprobetsatzea herriak exigitzen zuena kontu publiko eta eramateko hiru probintzietan eta beraien politika sozial eta ekonomikoak errektifikatzeko aukera bat besterik etzen. Eta hor egon gera, azken momentura arte, eta aprobetsatu nahi dut, lehenik eta behin zoriontzeko hor egon diren, ekipuan egon diren, Maialen, Unai, eta Nerea, zen eta sekulako lan egin dute, badakit zenbat sufritu duten, badakit zenbat ordu sartu dituzten, baina uste dut gauza bat oso argi gelditu dela momentu honetan. Lehenengoa, jokatu dugu esparru honetan, herriak ireki duelako esparru hori. Herriak bere mobilizazioarekin. Jokatu dugu ardura politiko guztiarekin. Frogatu dugu alternatiba badagoela herri honetan. Eta ezkerra badagoela herri honetan. Eta herri honetan beste politika batzuk egin daitezkela. Eta frogatu dugu herri honetan jendearen interesak defendatzeko eta bizibaldintza materialako betzeko hori soilik egin daitezkela eta egin daitekela ezker independentistaren eskutik. Eta oso, oso pozik gaude egindako ibilbide horretan. Beraz, alternatiba badago, ezkerra badago, eta zentzu horretan esan dezakegu, azken hilabetetan, ez bakarrik alor sozialean, baizik eta alor nazionalean ere, esparru eta agenda guztiak nola baitere ezker independentista markatu dituela. Bukatzeko, beste erronka bat planteatzen genuen ere bai. Esaten genuen EH Bildu ezin duela bakarrik alor instituzionalean aritu. EH Bildu nahikoa lan egiten zuela instituzioetan, baina beharrezkoa zela nolabait ere komplemento bat eukitzea kalean lan instituzional horrek. Eta esaten genuen EH Bildu gimnasia egiten hasi behar da, hau hasi behar du, o hasi behar gera. Eta masa borroka nolabait ere ero kaleak eta mobilizazioak ere indartu behar ditugu. Hori esaten genuen kurso politikoaren hasieran. Eta abenduan manifestazio bat egin dugu, 5.000 pertsonekin. Eta uste dugu hori garrantzitsua izan dela. Frogatu dugulako ezker independentista prest dagoela ere mobilizaziora jotzeko. Eta prest gaudela baita ere horretan arriskatzeko. Eta prest gaudela ere herriari bideak emateko nola baita ere kaleak hartzeko. Eta horrek frogatu egiten du bere garaian hartutako erabakia eta irekitako hildo horrek garrantzia handia duela guretzako. Eta ez dut gehiegi aurreratuko honetaz, ez naiz ere gehiegi gora etorriko, baina bai esango dizuet manifestazio hori ikusi ondoren
oso konbentzituta gaudela, datorren aberri egunean Iruñan egon behar garela hots propioarekin, ikusiko dugu zein kontestu politikoan eta horren arabera egin dugu, eta konbentzituta gaude askoz jende gehiago eramango dula Iruñara, Euskal Errepublika aldarrikatzera, eta horrekin batera maiatzaren lehena eta beste data batzuetan ere, EH Bilduk uste dut errekuperatu behar dula kale mobilizazioa eta kale proiektzioa aurrera egiteko. Eta bukatzeko, beti bezala, azken erronka bat planteatzen genion gure buruari, eta zen presoena, errefuxatuena eta gatazkarena. Eta horretan, egia da, mobilizazioarekin batera guk bide guztiak irekita ditugula arazo hori eta arazo horiei aurre egiteko. Batzutan emango du oso poliki goazela, eta egia da, eta oso sangrantea dela egoera, baina ez dugu inolaz ere etxi, eta uste dugu bide horrek ere emaitzak emango dituela. Eta perseberatu egin behar dela, zen eta bide horrek ere emaitzak emango ditu. Sekulan ez dugu ematen daturik, baina gaur beste datu bat gutxienez emango dugu. Gutxienez askotan azterketak eta eztabaidak egiten direnean datuak manejatzea komeni delako. Estrategia aldatu zenetik herri honetan 165 errefuxiatu zirenak bueltatu dira herri honetara. Ez ditugu gauza hundirik egin, baina hori ere emaitza izan da, eta hori ere hor dago. Eta konbentzituta gaude kolektiboak hartutako bidean ere urratsak egongo direla. Eta konbentzituta gaude urrats horiek eramango ditugula azken muturreraino preso eta refuxiatu guztiak etxera ekarri arte. Eta beraz, honekin bukatzen dut, erronka guzti horiek markatu genituen eta erronka guzti horietan ikusten dezutenez urratsak ematen ari gera. Gaur, bukatzeko esan nahiko nukena zera da. Aurrekontuekin lotuta eta egoera politikoarekin lotuta. Guk konbentzituta gaude herri honetan, emakumeak, pentsodunak, langileak, gazteak, presoen aldeko sektoreak, burujabetzaren aldeko sektoreak, kapaz balin bagera, gure esfortzuak sinkronizatzeko eta batera jotzeko, herri honetan gauzak aldatu egingo direla. Ez dakagu inongo zalantzarik. Gu konbentzitua gaude herri honetan politika ekonomiko eta sozialak aldatuko direla denak batera jotzen badugu. Eta denak batera sinkronizatzen balin baditugu gure agendak. Gu konbentzituta gaude herri honetan ezkerrak etorkizun handia duela. Eta gu konbentzituta gaude EH Bilduk herri honetan etorkizun handia duela. Konbentzituta gaudelako aukera historiko baten aurrean gaudela. Eta nola baitere estatuaren aurrean Europako nazio zapalduekin, ero estaduan, estadurik gabeko nazioekin sinkronizatuko dugun bezala, ez bakarrik hauteskundeak, baizik eta errepresioaren kontra egin beharko ditugu hainbat eta hainbat gauza, zen da astu intzait esatea, baina Katalunian gauzak okerrera jungo dira, eta Katalunian gauzak lehertzera jungo dira, eta horretan ere euskaldunak zerbait egin beharko dugu eta tamainako egin beharko dugu, bai uste dugu barnera begira ere herri honek bere indarra eskatzaile guztiak sinkronizatu egin behar dituela. Eta hori egiten baldin badugu, konbentzituta gaude gauzak aldatuko direla eta radikalki aldatuko direla herri honetan. Konfiantza horretan jarraituko dugu bidean eta lanean. Konbentzituta gaudelako irabazteko jaio ginela eta irabaziko dugula. Mila esker.